Musika irakaslea eta Iruñeko orkestra gaztearen zuzendaria den Mirari Etxeberria dugu gurekin platoan. Ongi etorri Mirari. Mi esker, kaixo itxaso. Zer modu zaude? Ondo. Ongi? Bai, ondo. Bai, lasai, Bai. eta gero gainera zoaz, lanera, zuzara... Bai, orain justo hasi naiz aurten lanean, asko ikasi ondoren, Nafarroko kontserbatorioan nago irakasle bezala, jornada erdia eta beste erdia Elizondoko musika eskolan. Eta horretaz aparte, bazara ere, Iruñeko gazte orkestaren zuzendaria. Bai, hori da, proiektu hau hasi genuen, orain dela ja bastante, 2018an, eta hasi zen Nafarroako goi mailako kontserbatorioan ni biolin ikasketak egiten ari nintzen bitartean, lagun talde baten artean egin genuen proiektu hori, eta nuen uste honaino iritsiko zenik egia esan, nik pixka bat probatzeko egin nuen, eta oso gustora gaude. Eta nola izan zen adibidez, programa hontan ez hitz egiten dugu kristalesko sabaiei buruz, eta nola emakumezkoendako batzutan zailtasun gehiago dauden, mundu honetan, ardura postuak izateko, edo goi mailako lidergo postuetan egoteko. Bai. Zure kasuan, sortatu zenuen ikusi nuen zerbait bidean, edo izan zen nahiko organikoa, edo... Bueno, da bide komplikatua, eta nik uste oraindik ikasten ari naizela, eta nire iritzia asko aldatu da urteetan zehar, baina nik uste dut oso positiboa dela nola hasi nintzen, ze sentitu nintzen oso babestua lagun artean, eta bai, botere paper bat zen, baina protokolarioa guztiz. Azkenean, momentu horretan paper hori betetzen duzu, eta horretaz kanpo, esan nahi dut, adin berdinekoa gera, eta bata bestearen gandik ikasten dugu. Orduan, horrek asko lagundu zidan, gerora nola ikusten nuen nire burua ulertzeko. Eta hortik aurrera, bai da mundu komplikatua, egon nintzen Amsterdamen ikasten, 4 urtez, eta hor ikusten duzu pixka bat mundu merkatua, eta hor pixkat konturatu nintzen, zenbat daukagun oraindik egiteko, ezta? Eta, ni enaiz sentitu inoiz txikitua, baina bai ikusi dut oraindik falta zaigula asko berdintasuna ere iristeko, pila. Eta bai. Zertan nabaritzen duzu gehien bat? Hau da, imaginatzen dut, kontserbatorioko lagun artean hasitako zerbait zenez, hori, igual berdintasun batek edo somatzen zen asuntua. Baina noiz somatzen dituzu desberdintasun horiek edo... Ja, profesionaltasunera iritsita, baina dauka gehiago gaztea izatearekin ikusia. Eta baita emakume bat izatearekin, eta nik igual ez daukat pinta orkestra baten aurrean jarriko naizela. Eta itxurarekin askotan baita, eta hasierako momentu hori beti izaten da pixkat, zuko ingo duzu? Baina bai, seguro? Non dago zuzenari, benetezko zuzenaria, ez? Claro. Eta hori pasata gero egia da, ja normaltasunez egiten dela. Baina, bai, hori gertatzen da beti. Zuk uste badela erreferente falta bat? Hau da, azkenean ikusten baldin badugu beti profil bera dituztela, hori, zuzenari bat nola jurikatzen dugu, ez? Gizona, zaharra, ez? Eta... Bai, gainera musika klasikoa beti izan da pixka bat zarkitua, orduan ematen du, hori, ezin dugula berritu edo ezin ditugula gauza berriak aportatu, eta oso importantea iruditzen zait baita, ze perfil ezberdinek baita gauza berriak aportatu ditzakegu. Orduan, pixka bat, hori, publikoa pixkat irekiago balego, erresago izango litzateke. Horrelako momentuetan, horrelako egoerak sortatzen direnean, zenolako mekanismoak edo erabiltzen dituzu horren aurrean txikituta ez sentitzeko edo... Bueno, oso argi jakin behar duzu zure papera zein den. Eta zure papera da zure lana. Orduan, askotan, igual pertsonalki hartu detzakezu, ezta?
baina askotan da jendea ez dezuna ezagutzen, orduan ez du pena merezi pertsonalki hartzeak, osea, ez du zer ikusirik zure pertsonarekin. Bakarrik da, zuk momentu horretan egin behar dezun papera, eta nola egingo dezun. Eta zuk ondo prestatu dezu, zure burua ikusten bazera gai hori egiteko, ez da arazorik egon behar. Osea, baina bai, hori dela oso importantea niretzako hori buruan izatea eta separatzea bi gauza hauek. Bai. Eta zuzendaritza mundua betidanik izan da zuretzako ezagite zerbait edo atraktiboa edo gustoko zerbena edo sortatu zen hola? Izan zen poliki. Ze, bueno, nik etxean bizi dut musika oso gertutik, nire ama musikaria da, koru zuzendaria da, bai, horrek ere asko lagundu dit. Hori erreferente bat izan duzu, ez, etxean? Ni nintzen konstiente hasieran, ze nola etxean eukita ez... Normaltasunez hartzen duzu, ez? Bai, hori da, baina gero ikusi dut eta, klaro, noski, ni nintzen planteatzen hori arazo bat izan zitekeenik ere ez, eta horregatik egin nuen nik ustez, nire ustez. Eta, bai, itxuintza esan duzu, nola planteatzen duzun? Hori aurrekoan galdetu dizut, ez? Ze mekanismo nabiltzen zenituen, baina orain esan dizute, betidanik izan duzun argi, hori zela, baina oso interesgarria gotatzen nahi duzuna, ez? Azkenean, igual, betidanik ez, baina betidanik izan duzu gertutik eta normaltasun batetik hartu duzu. Hori da. Eta gero, nik uste ez dela gauza bat, igual, norbait altxatzen da eta esaten du nik zuzendaria izan nahi dut. Baina nire kasuan izan da pixka bat polikiago, jun probatzen, gustatzen zaidanez, bukatu nituen biolineko ikasketak, eta hor ikusi nintzen zer egin behar nuen. Biolinarekin jarraitu edo gauza berri bat probatu. Eta ikusi nuen nire inguruan bazegoela jendea bultzatzen zidana gauza berriak probatzera, eta jazta. Eta horrela. Eta horrela egin nuen, bai. Eta bibolina ere da nahiko, ni bibolina joan izan nuen, 6 urtez bai, baina utzi nuen, eta gainera izan dituen irakasle nahiko zorrotzak eta nahiko potenteak, eta ez egin ni nahiko, sentiko horra nintzen, edo... Bai. Bueno. Bai, hori beste temazo bat da. Eta ni gainera oain hasi naizela irakasle moduan, asko pentsatzen dut honi buruz. Eta nola izan den nire heziketa, nola nik egin egitudan gauzak, gauza asko aldatu behar dira, noski baietz. Baina azkenean, disiplina musika klasikoan oso zorrotza da. Osa, esan nahi dut, teknikoki iritsi bertzera nivel batera eskatzen dizula denbora. Bai, hori argi dago. Eta arazoa da, ez dagoela denbora, hori da arazoa. Orduan, nola gestionatu hori? Gestionatu dezakezu modu ezberdinetara. Baina... bai... Zuk nola egin zenuen? Ze, karo, nik ikusten ditut ere, adibidez, nire kasuan ez nintzen kontserbatoriora joan, nik lehendik utzi nuen, baina bai izan ditu dala lagunak, ez? Hori, bigarren hezkuntzan, gero batxilergoan, eta aldi berean kontserbatoriora joaten zirenak, eta benetan, zeukaten bizikalitatea zen... Bai, nik utzi nuen kontserbatorioa. Bale, bai. Eta orain ari nahi zorrik irakasten, adibidez, ezta? Bueno, baina, karo, beste modu batez egiten baldin bagozu, baian, positiboa izan. Jarraitu nuen musikarekin beste bide batetik. Baina baita hor eukin nuelako kristona nera bezaroan eta egoten direla, esan nahi dut. Bai. Bakoitzak eramaten du bere modura, baina esan nahi dut nik esan duen, ez. Honek ez daka zer ikusirik nirekin, ezta? Osea, jarri nuen pareta bat musikatu nire artean. Eta, bueno, hori izan zen, nire gestionatzeko modua, eta gero ondo atera zen, baina txiripaz, Ja. Osea, baina nuke inoiz pentsatuko. Bai. Orduan, nik uste dut oso importantea dela bilatzea gauzak akademiatik kanpo, osea, ikasketetatik kanpo. Musika lanbide bat da, nire lanbidea da, baina abia puntua beti izan behar du placer. Osea, bai, zurekin bat nator, bai. Bai. Nik uste arte guztietan hori gertatzen dela baita ere, ez? Badago momentu bat, non hainbeste exigitzen dizun asuntoak, eta gainera zure placer horrekin bat etortzen da printzipioz, baina badago momentu bat exigentzia hori edo, nik uste placer alde batera uzten duela, eta orduan, nire ustez zentzua ja, horrek ez du zentzurik, osea, nire ustez, ez, horrelako lanbide batean. Baina, garrantzitsua da,
horrekin rekonektatu ahal izatea, ez? Ze ez da beti posible. Ze gorrotoa hartzen baldin badiozu zerbaiteri, igual ez zara horretara bueltatzen, ez? Bai, bueno, a ber, musika oso abstraktoa da, eta zuk sentimendu asko sartzen dituzu horren barruan. Osea, ez da dena polita eta arroxa, Ez. Askotan erabiltzen duzu zure mobidak gestionatzeko, eta gehienetan laguntzen du, baina batzuetan baita zure frustrazioarekin egin dezakezu hor pelota bat, eta handia. Bai. Eta hori badu zer ikusia, adibidez, ez? Horrela akademia eta kontserbatorio eta horrelako tokietan badu zer ikusia igual berriro ere ez dakit daukagun irudia, ez? Edo nola ze garrantzi baten diogun horrelako balorei, ez? Disiplina eta zorrostasuna eta autoritarioa izatea eta ez malgua eta gainera nik uste hauek beti lotuta egon dira asko arlo maskulino batekin. Bai. Ez? Bai, baina horiek badauzkagu gure barnean badago hori. Eta nik batzutan hori atera behar dut, egia esan. Baina konstienteago naiz. Ez dakit nola esan, igual gizon batek hori da ateratzen zaion erreakzioa eta horrela irakatsi diatelako. Baina nire kasuan izan da, gauza bat, nik nire kabuz esan dut, bale, niz izan behar naiz momentu batean, momentu honetan. Eta hor barruan, zure barruan, bilatu, ze perfil dituzun, ze reakzio, ze jarrera, eta bai, esan nahi dut, hori exageratzen baldin badezu negatiboa da, oso negatiboa, eta ni naiz lehenengoan nagoela horren aurka, eta noski, esan nahi dut, horren aurka borrokatu behar dugu, bai. Baina nik uste dut hurbildu behar garela eta ulertu behar dugula zergatik horrek funtzionatzen duen. Ze funtzionatzen du. Baina zergatik funtzionatzen du? Beldurra sortarazten duelako? Bai, noski, eske denak dira rolak eta paperak, eta irakasleak beti dauka... Bai, autoritate puntu bat hori da. Bai. Baina beldurra erabili dezakegu edo igual noizbait erabili daiteke, baina ez dakite oinarria izan behar. Eske beldurra erabiltzen da. Ja. Orduan ezin dugu esan ez denik existitzen. Bai, existitzen dela argi dago. Eta ni igual saiatu naiteke egiten klase bat oso inklusiboa eta tal, eta igual ikasle bat kriston segurtasun faltagatik dago beste modu batean, beste mundu batean. Baita gero pertzepzioa oso desberdina da. Edo nik pentsatzen dut naizela oso firmea eta gero esaten didate, ke ba? Bai. Baina horreka hori bilatu behar da, ez? Hori da. Bueno, lehenik eta jakin behar dugu nola pertsibiten gaituzten, ez? Igual pentsatzen baldin badugu modu batez ari garela jokatzen eta ez baldin bagara modu horretan jokatzen ari, ez? Bai. Baina nik uste igual mundu honetan inposatu dela gehiegi, ez? Beldurra sorraztearen hori, ez? Edo oso autoritarioa eta... Zakit, ni ere, adibidez, igolina jokatzen nuenean, nituen zuzendariak edo profilak eta bat izan ziren oso horrak eta ni saiatzen nintzen zerbait egiten, baina benetan ez nekien ez da zer eskatzen ari zidaten, ez da beste, baina joaten nintzen etxera eta egiten nuen itxura, ez, banekiela zer egiten ari nintzen, ez nekien ezer. Eta ma hor entzuten eta ni hor imitatzen eta zen dela, zer zen hau, ez? Izan daiteke oso mundu arrotza, eta batez ere esaten dute beti txikitatik hasi behar da eta txikitatik pam, baina zer gertatzen da, txikitan zu ez erala konstiente, ze ari zaizkizun sartzen, ze balore, ze informazio, eta hori gerora gestionatu behar dezu. Orduan, esan nahi dut, tradizioz dira paperak bastante fuerteak, gogorrak, niri ere tokatu zaizkit. Bai. Eta momentuan, nik uste dut inork ez dituela nahi. Ez,
Orduan, karo, behar dugu disiplina eta behar ditugu, zenbait helburu lortu nahi baldin baditugu, behar ditugu, lana egin, eta disiplinaz, baina, karo, xamortasun eta goxetasunekin ere jokatu behar da, bestela, ez dakit... Bai, batez ere, ume txikiei irakasterako garaian, zenik ere oso ikasle txikiak ditut. Hori importanteena da, beraiek gustora egotea, eta da lehenengo kontaktua musikarekin. Eta lehenengo aldia, beraiek naturaltasun asko sartzen dute, eta hori niretzako baita irakaspen bat da. Zer niretzako bihurtu da zerbait oso artifiziala, zerbait paperaren gainean dagoena. Baina beraiek daukate beharealako reakzioa, ezta? Dantzatzen dute, kantatzen dute, Orduan, saiatzen naiz beraien erreakzio hori hartzen eta pixkanaka sartzen gauzak, baina ezin duzu informazioa bota horrela. Eta pentsatu hori funtzionatuko duela aste batetik bestera. Da gehiago bidea irekitzea. Bai, eta hori da oso importantea. Ze horiek dira zure oroitzapenak eta musikak horrela funtzionatzen du. Osea, zuri zegatik gustatzen zaizu kanta bat. Oroitzapen batzuekin konektatzen duzulako. Bai, oroitzapen, emozio, bai. Bai, guztiz. Eta, adibidez hori, esan zenuenez, lehenengo utzi zenuela kontserbatoria, baina gero ere nolabait, bideak ere horretara bideratu zaituela. Bueltatzerakoan, nola planteatu zenuen, esan duzuna ez? Nolakoa izan nahi dut edo, ze planteamendu egin zenituzten? Zenituen, zure kasuan. Nire kasuan izan da pixka bat azkar, ze bukatu ditut ikasketak orain, bukatu ditut beste herrialde batean, han bizitza musikala zen askoz ere handiagoa, hobeagoa, kondizioak oso onak, ni negoen algodoi artean. Eta bueltatu nahi zenean izan da pixka bat bluff. Eta hori baita gestionatu behar da, zen ikuste dut pentsatu behar dela gu ari garela formatzen jendea etorkizun batentzako. Eta ze etorkizun? Ze, klaro, nik aldiatzen zaun hau da la, si, do, re, mi, zertako. Orduan, pentsatu zer egin nahi dugun, osea, ze musika mota nahi dugun jo, non nahi dugun jo, zeini, ze askotan gelditzen da gela barruan, hau guztia. Eta hori ere importantea da, ze ikusten duten falta handiena, da emozioak sentitzeko beharra ikasleen artean. Ze hori esan duguna, beraiek jasotzen dute informazioa, eta tragatzen dute. Egun osoa. Eta gero ez da gutxiago uzten zaie beraien iritzia ematen, nire ustez. Orduan, hori iruditzen zait behar dutela espazio bat, non erlaxatu eta pozik gelditzen naiz esaten dutenean, ze ondo, pixka deskonektatu dut, ezta? Eta horrekin jazta, esan nahi dut, horrekin egin dugu gure lana. Eta gero pentsatu beharko litzateke, zergatik ari naiz irakasten musika, gero jendea kontzertuetara ez baldin badoa. Orduan saiatzen naiz gehiago musikarekiko maitasun hori lantzen. Horrere musika klasikoarekin nik uste baita ere beste sabai mota beteteko sabaia dagoela, ez? Bai, noski. Eta igual, nik ezakit Amsterdameko bizitza ez dut hainbeste ezaguten, Holanda ezakit hainbeste ezaguten, baina adibidez bai, nik uste erresmo batuan edo ni bizi izan naiz Eskozian bai, artea orokorrean gertuagokoa zela, hau da, ni horitzen ez ikasle nintzenean, 5 eurorengatik, 5 librarengatik, joan alnuela edozein antzerki ikustera, edo edozein obra ikustera, eta karo, horrez egoen sabai hori ezakit elitearen sabai hori edo ez. Errealitatea da, hemen ere prezio onak daudela prezio onak daude, bai. Eta jendeak ez dakiela, eta bakarrikan ohitura falta da. Baliabideak badaude. Bai. Bueno, duela gutxi egon zen baita ere Gaiarren opera bat. Bai, eta egin zuten pase bat. Eta egin zuten hori da, pase bat. Gazte jendearentzat 12 eurogatik. Hori da. Ez dago gaizki. Ez dago gaizki, ez. Eta nola joan zen? Zu joan zinen? Bai.
Bai, impresionatzen du, hainbeste jende gazte ikustea. Osea, ikusi zenuen, beraz, horrelakoa daudenean, jendea joaten da. Bai, bueno, justo hori bete zen. Bai, nik uste dut egin barko liratekela horrelako iniziatiba gehiago. Ze kasu horretan zen, entsaio general bat zen, orduan, orkestari ez zitzaioen kostatzen, egin behar, osea, da bere lana, eta betetzen duzu auditorioa eta guztientzako ondo. Baina, bai, osea, esan nahi dut, nik gehiago ikusiko nuke programaketaren bitartez. Osea, bai, opera bat. Zaila da opera batera jutea inolako erreferentziarik izan gabe, historia jakin gabe, olako musika mota inoiz entzun gabe. Orduan, badaude beste programatzeko moduak, erakargarriagoak nire ustez, eta igual gustatzen bazaizu hori gero hasiko zera investigatzen eta iritsiko zera opera bat ikusi nahi izatera. Baina zaila da horrela iristea. Osea, eske opera bat dira 3 ordu eta erdi, osea, ez da horren erreza hartzea zure astean momentu bat entzuteko 3 ordu eta erdi musika. Osea, nola... Bueno, diosuna ez, printzipioz badirudi asko dela, baina ez gaudelako ohituta. Gero bai ikusten dugula, ez dakit, beste programa mota batzuk edo beste pelikula mota batzuk, eta badirute, osea, irauten dute 2 ordu eta piko edo inkluso batzutan 3, ez? Bai. Osea, eta gainera operak badituzte bere deskantsuak, orduan, bueno... Hori egia da. Bai, izan daiteke kultura eta ohitura falta ez, ni oroitzen naiz ez nuela operari buruz ikasi batxilergoan egoenen artean, batxilergo artistikoa aukeratu nuelako. Baina bestela, egia da ez duzula horrelako, bueno, musika ikasen baduzu, bai, ez? Baina diote eskola ofizialean, ez? Bai, ni adibidez operarekin oso berandu hasi nintzen. Osea, da mundu bat oso handia eta hori, informazio asko daukana, eta gainera operatik operara mundu bat da. Orduan, bueno, eske inoiz ez da berandu, baita hasteko. Eta musika oso zabala da, oso arlo zabala. Bai, gertatzen da, nik uste orokorrean ez, ari gara pixkat joaten ez, kristalesko emakumezkoen egorari buruz edo kristalesko zabaiari buruz, baina bai ikusten dut paralelismo bat, ez, azkenean ematen dizkizuten erreferente edo bide horiek, ez, zaldiak hor joaten diren moduan, gizarteko guztia joaten gara hortik, ez. Eta zaila da, ez baldin badituzu horiek irekitzen, ez, beste bide batzuk edo bilatzea edo hartzea, ez. Berdina gertatzen da hori, ez dakit, emakume bezala aukeratzen dituzun bideekin, ez, berdina, ez, zergatik ez duzu aukeratzen musika klasiko eta aukeratzen duzu ez dakit musika mota, ez? Edo zergatik emakume bezala aukeratzen duzu bide hau eta ez beste hau, ez? Bai, nik uste bideratzen gaituztela, ez? Baina horrekin nola apurtu, ez? Edo nola... Bai, ez dakit. Hezkuntzatik edo... Gizarteak ematen dizkion... Bai, baino... Hezkuntzatikan, baino ez adibidez esaten dugu jendea ez da operara, orduan operari buruz irakatsi behar dugu. Ez, nik uste dut dala gehiago jendeari ematen baldin badiozu espresatzeko aukera, berehala esango dizute, niri gustatzen zait opera, edo niri gustatzen zait rapa, edo niri gustatzen zait beste edo zer gauza. Baina eski orain gaude puntu batean ezin dutela esan. Osea, ez zaio inori inporta. Orduan, abia puntu horretatik ez bagera hasten, sabes? Osea, ezin dugu inposatu, osea, ez... Eta zuk uste duzu duela zenbait urte hobeki zela? Bai. Bai? Nire ustez, bai. Ai ba, kurioso. Orain daukadan kontaktua ikasleekin, eta nola ikusten naizen nire burua nera bezaroan, nik ikuste dut geneukala espazio gehiago, gure burua adierazteko. Eta orain ez, bai. Ikusten ditut oso beldurtuta, oso
kasilla batean sartu nahian, osea, esperimentatu nahi gabe. Eta hori iruditzen zaitu oso arazo larria. Bai, noski, ala ikusten baldin baduzu, hori arazo larria da. Ba ez dakit, bueno, igual nerabekin hainbeste ez nago orain, txikiekin gehiago, baina ni ikusten dut ez dakit, aukera gehiago daudela izateko, karo, ez naiz bakarrik enfokatzen hori musikan edo, baina orokorrean, aukera gehiago daudela izateko. Hori egia da, aukera gehiago daudela, eta igual horregatik gelditzen daudela pixka bat galduta. Eske batzutan ere hori gertatzen da, askatasun asko ematen baldin badiozu norbaiti. Bai, hori asko gertatzen da. Bai, gero ez dakizu ze bide hartu, ze behar duzu baina lagundu, baina ni hobeto hemendik edo. Osea, behar duzu askatasuna, baina baita ere behar duzu norbaitek igual bideratzea, baina inposatu gabe, ez dakit nola zan. Bai. Baina bai ikusten ditut ez dakit izateko modu ezberdinak edo nire inguruan, aurren artean, edo janzteko, edo espresatzeko, edo bai, edo aur batek, mutiko batek esateko, ni nahi dut izan printzesa. Igual duela ez dakitzen bat, esango zion, ez, baina zu mutiko zara, berez izan bar zara printzea. Ez, edo horrelakoak, ez? Bai. Edo, ni nahi dut, ez dakit. Bai, hori identitateari dagokionez. Identitate guztuak. Eske ez da berdina, ez da? Baina gustuak bai dira, ez? Edo ez? Bai, baina eske ezakit, aldezu izan kriston punki itxura eta gero opera batera jun. Ah, bai, noski! Edo al revés. De hecho, oso punk izango litzateke, opera batera joatea gaur egun. Porque ez da ohikoena, orduan nahiko punkia da. Bai. Pertsona gazte bat operara joatea. Bai, osea, ezakit, esaten dentzuna egia da, Baina ezakit, igual lanbidei begira edo etorkizunera begira, pixka bat amesteari dagokionez, igual esaten dut, ez da? Hombre, zentzu horretan bai, mundua dagoen bezala, amestea oso zaila da. Noski. Hori bai. Bai. Osea, ni bai ikusten duela aurrerapena hori eskatasun gehiago dugula ezagit aukeratzeko edo guztiok azaltzeko eta igual gustuak ez daudela bat. Bai. Baina bai, bestetik hori egia da, ez? Batzutan itxura ez duela zertan gustu batekin joan behar eta hori argi izan behar dugu, ez? Nire bezaron igual zaila da hori ikustea, ez? Pentsatzen dugu, horrela baldin bagara edo horrela ikusten baldin bagaituzte, hau gustatu behar zaigu eta beste hau ez eta, ez? Bai. Eta gero, karo, mundua nago nahiko txarto. Orduan, saiatzen gara sabaiak eta gauzak eta apurketa bat egiten, baina... Nik uste baita horri buruz hitz egin behar degula beraiekin. Eta zaila da. Baina beraiek jakitea normala dela gaizki sentitzea egoerarekin. Bai. Igual musikak lagundu dezake asko horretan. Bai, nik uste arteak orokorrean emozioekin lagundu dezake pila bat. Eta... Batez ere abstraktua delako, eta batzuetan ezin dezulako jarri izena sentitzen dezunari. Baina igual egin dezakezu zerbait nagutzen dizula askatzen. Eta zuk uste ikusten dituzu, ez? Txikietan ikusten duzu neskek hobeto jorratzen dutela hori mutilek baino, edo txikitan ez da inbeste dena baritzen, baina gero heldutan da sortzen ditugunean horrelakoak, ez? Normalean? Egia esan ditut, nik ikasle neska asko. Bai? Asko gehiago mutilak baino. Baita igual instrumentua erlazionatzen delako gehiago genero batekin, baita azken berdina da. Errestasuna ez bereziki, mutil batek igual beste modu bat dauka adierazteko bere burua, baino
Ez, txikitan ez dut diferentzia asko ikusten egia esan, osea... Ez. Eta noiz gertatzen da momentu hori? Zuk sentitu duzu? Zure, ez dakit, zure inguruko lankide gizonekin, edo badagoela emozioak jorratzeko, karo, igual, artean nik uste ere jendea, naiz eta gizon edo emakume izan ez, konektatuagoa dagoela emozioekin oro har. Bai. Baina igual, gizartean orokorran ikusten duzu, horrelako ezberdintasunak noiz sortzen diren? Noiz sortzen diren... Nik uste dut dela gehiago bakoitza bere buruarekin konektatzea hori dela igual pixka bat ezberdintasuna. Ze ateratzeko igual bastante berdintxu ikusten ditut, ezta? Baina igual bai ikusten dut guk daukagula erreztasun gehiago gure buruarekin komunikatzeko. Eta igual haiek daukate gauza bat oso argi atera nahi dutela, baina igual ez dute bi aldiz pentsatu. Eta zergatik egiten duzu horrela? Eta igual ez dakite zergatik. Eta hori ere ondo dago. Baina, bai, nola beraiek ez duten hainbeste kritika jasotzen, ze, klaro, guri kritikatzen digute artistikoa, eta artistikoa ez dena, pues soineko eramaten dezun, tal, eta hori txikitan, pues, de repente, denan hasten dezu, eta bere efektua izan dezake. Mutilei etzai hori pasatzen, orduan atera dezaketen nahi dutena. Baina zergatik egiten dezu, ze balore dauka egiten dezunak. Zuri zerbait egiten dizu, osea, azkenean zuretzako da, osea, zerbait aldatu behar du zure barruan. Ze ez badu ez aldatzen zure barruan, ez du asko aldatuko besteen barruan. Eta horrelako gauzak ere jorratzen dituzue klasean, ez? Ze interesgarria iruditzen zaitez, ba hori, estenatoki baten gainean jartzerakoan, batzutan, igual, dependientago nola ikusten gaituzten, itxura eta hau eta beste, igual, esan behar dugunari buruz baino, ez? Gure arte erakustea, edo egin behar dugun dantza, edo dena delakoa, ez? Gauza horiek ere jorratzen dituzue? Bai, asko hitz egiten dugu adibidez, kontzertu bat daukagunean, ezta? Nola sentitu diren, zer zeukaten buruan egiterako garaian, eta askotan gauza eksterno horiek ateratzen dira, ezta? Eta komentatu behar dira, eta naturala da. Gauza da nola zer egiten dezun pentsamendu horiekin, ze horiek egongo dira beti. Eta igual batzuk daukate besteek baino gehiago. Bai, segurtasun falta gehiago dutelako, edo... Bai, edo izan daiteke situazioagatik baita. Eta adibidez, lehen komentatu dituzu mekanismo hauek, ez, zuk erabiltzen zenituen mekanismo hauek, ez horrelakoetan, ez zure lanean igual enfokatzea edo fokoa jartzea edo, horiek transmititzen dituzu? Bai, saiatzen naiz hitzez jartzen. Eta saiatzen naiz empatikoa izaten eta baita ikustea ni irakaslea izan arren sentitu naitekela deseroso edo sentitu naitekela ez gustora nire lanarekin, edo hobetu nahian, edo... Bai. Bai, saiatzen naiz naturaltasunez egiten. Eta normalean funtzionatzen du. Claro, eski horrelakoa komentatu behar dira, ez? Bestela, esan duzuna lehen, ez? Baldin ba gaude, ezagit, nik uste gehien bat baita ere emakumezkoak esaten duzunagatik, ez? Foko asko jartzen delako gure itxuran, edo nola saltzen garen, edo, ez? Baina gero ez baldin badira komentatzen, edo ez baldin badugu ikusten, gainontzekoei ere horrelako egoerak, ez dakit, mindu edo, deseroso jartzen dietela, ez? Bai. Ba, claro, ez dugu ezer lortuko, ez? Claro. Bakoitza da bere mobidan, claro. Eta azkenean guztiak ateratzen bali foko berarekin, gu egin dugun lan hau eta garrantzuna da lan hau, ez?
Eta gero beste gauza kurioso bat da ere, instrumentuena aipatu duzuna ez, eta instrumentuen generoarena. Bai, Eta baita ere hori, zergatik da, erreferente faltengatik berriro ere, edo... bai, erlazionatzen direlako baita igual soinu batzuk maskulinidadearekin eta beste batzuk feminidadearekin. Baina, bai, hori da arroxa eta urdina bezala. Txorrada bat, ez da? Baina, txikitan tokatzen zaigun ez egitea gauza hauek askotan igual zure familiak baita bultzatzen dizu gauza bat edo bestea aukeratzera, eta igual aukerak pixkat murrizten dira. Baina orain ari da aldatzen, eta ari da hori asko hobetzen. Ze, bai, baina, bai, neskak oso ausartak ikusten ditut. Oso ausartak eta gustatzen zait pila bat. Bai, eta mutilak ikusten ditut pixka bat gehiago kostatzen zaiela igual, hori, baita itxura, ez da? Zer igual baita itxura eman nahi dute. Ondo egiten dituztela gauzak eta baliozkoak direla. Bai, izan daiteke, eta kurioso, ez da, horrelakoa jarraitzea, baina, bueno, esaten duzuna, baita ere geratuko gara, gauzak aldatzen ari direla, gutxinaka bada ere, eta horretan jarraitu behar dugula, ez? Nola ikusten duzu musikaren industria edo hemendik ezagit 5-10 urtetara? Edo nola ikusi nahiko zenuke? Ez nuke jakingo izaten, batzutan naiz oso pesimista. Bai, oso. Baina gero badaude proiektuak demostratzen didatenak oraindik bizirik dagoela gauzak ondo egin nahia. Orduan, nik uste dut bai ikusiko dugula polarizazio bat ikusten ari garen bezala gizartean, eta egingo dira makro gauza handiak, igual komertzialki oso ondo funtzionatzen dutenak, eta izango da, wow, ezta? Baina gero gauza txikiak baloratu behar direla. Eta igual hasiko dira ateratzen gauza berriak arraroak. Eta oso interesgarria da hori. Bai. Ikusiko dugu. Bai. Eta gero ja, azkenengo galdera, ze esango zenioke, adibidez, musika zuzendaritza munduan, edo hor, ardura handiko postu batera, sartu nahi duen emakume bateri? Pentsatuko ez. Bai. Ezako nuke, jarraitu zure intuizioa, ez dezu sartu behar kaja baten barruan, ze kaja hori ez da existitzen, eta jun bidea egiten pixkanaka. Osea, gauzak ez dira egun batetik bestera egiten. Hori. Perfecto. Listo. Listo, mila esker. Mila esker, Mirari, etortzeagatik. Eta, zortean proiektu guztietan, eta ateratzen diren gauza arraro eta ez arraro guztietan. Hori da. Agur. Venga, mila esker, agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.